genituzten, ikasleko zazezaten, libururik gabe arbelean bizi maite eta idatzi, bere zenekitena aiei emanez. Euskara zaltarako ziotenei, irribarre bat hori opari, irakatsiz ikasi, ikasiz irakatsi, zuek maite zenuten hori guztia. Hitzekin erabili ari gara bagara, euskara ni naiz gu gara, baina batez ere ez euskara, gure aditz itxusienen laguntzaile zuzena, gure baldintza oro aleratu duena. Txosnak jarri, txosnak kendu, pegatinak banatu, fitxa berriak sortzeko, errepidetan kilometro zenbakiak margotuta, korrika herrira datorrenero. Milaka euskalduntzar, alfabetatu, erdaldunak euskaldun zartu. Hizkuntza irakatsi, herria erakutsi, diguzuela haizetara euskara. Hitzekin erabili ari gara bagara, euskara ni naiz gu gara, baina batez ere ez zara, gure aditz itxusienen laguntzaile zuzena, gure baldintza oro aleratu duena. Hitzekin erabili ari gara bagara, euskara ni naiz gu gara, baina batez ere ez zara, gure aditz itxusienen laguntzaile zuzena, gure baldintza oro aleratu duena. ¿Esto cuándo lo echan? ¿En qué canal? Llámame, ¿Cómo es? siempre chupando.